Saza pertsunuta. Aparte gutxu, saza, txarrizena. Txarrine? Zego behiri. Txarrizena, oioana txarra da. Beroa dela ez, errekin deu. Txarrizenak ez. Txarrizena itxien dut, paseo galbaien, bera bezedi modu, eta asukiri moduen. Bai. Lehenengo ziketu inberda satxori, ez da? Bai. Lehenengo ziketu, orduan, satxa, 3 klase dauz orduan, ganaduena, txarrine eta oilona. Bai, de konejuno bai, oilona ez duzu bitzen. Koneju eta oilonak zera fuerti die. Bai. Da, behizena eta txarrizena suabiek. Areko nahi, ez ditu erretan ere. Oin solorako, porru pintxeko eta horretarako bai. Oilona, berdi haude, da, zagun fuerti haua eta ingertzu haua. Behizena baino. Biruiko izteko lez, oilera etatez ez zanin, porrue eritxeko lekure. Ipintxeko lekure.